Gaur gurekin, banaiz bagara elkartea dagoelako eta bertako partaideak txalotero bat, eta titulari taldea, urtietakoa, perkusioa, datorra, eskusoioa, gora San Fermin! Dago Fermin! Gora San Fermin! Kaixo Petra! Txopogoz! Kaixo Petra! Kaixo! Hemen dago Petra Motors. Petra urtietarra da eta Petra da banaiz, bagara, elkarteko partaidea. Eta zer da banaiz bagara da ikutxitan? Banaiz bagara da elkarte bat jende guztia euskeraz ikasteko. Eta zurekin partera lagun kuadria dagoen ere. Begiratzen eska guapa daude hemen, txalo dira! Eta horretzero! Beno, gaur euskaraz ikasi, oki pasa, eta gaur dantza eriko duzu, ezta? Bai, horixe. Eta kantatu eta musika jo. Eta kantua izena du Banaiz bagara. Banaiz bagara kantua, espreski haientzat, osatu dugu haute. Ea, beraiek kantatuko dute, eta dantza kantatu zoparete, Ruki bajatzen zaldakio,